Segnalato da Berciò Edo alza. Bate che ez dauka lenguaren antza. Bertxotan ari zera iar nasi gabe. Batzutan denen kontra orain zure alde. Baina ez altzera gero azkar nekatuko. Batzu nekatzen dira bat bota orduko. Tazuk etxetik zenbat ekarri dituzu. Ez dut bertsolaririk ez da bilen guzu. Nun egin dezu altzan amaiketakoa. Gaurkuan nik ez dut jan ekarritakoa. Beraz gugandik gutxi ikasi zenuten. Zahargo triste bate ez daukagu aurten. Hori eskatu behar da, baino hasi baino lehen. Bar, gaur eskatzen dugu ja hasi ondoren. Esertzeko tokia eta itzalona. Hori garain batian hanbertan zegona. Aizuta zein kristo da zure ondokoa. Pentsatzen dut aiziak ekarritakoa. Aiziak ekarri edo aizia ekarri. Andaluz argin zarra ia bezain larri. Berazuk badaukazun ere entzutea. Oraindik epadezu bertxotan ospea. Inoiz sentitu altzeran ere heredero. Bai, baina mila aldiz pentsatuta gero. Gehiegi pentsatzea ez omen da ona. Bertzotan gutxi pentsau behar dakizona. Gutxigi pentsatzea ere ez da hobea. Beraz tarteko hori neurri dotorea. Eta tarteko hortan asmatzen aldezu. Zer horrek hemen bertan froga dezakezu. Por cierto, zer zarata da entzuten dena. Autotxokea dute zaratek izena. Autotxokea zer den esplika zaidazu. Biri elkar joka ikustea aizu. Lehen hori izaten zen ari jokoa. Ba orain dugu bertsio berrietakoa. Berritutako dena hobetzeko ote. Dena ez dela ona zarrenek diote. Ta hobeak aldira gazteak bertsotan. Zu bezala ez dute kantatzen askotan. Galdetuta zertzera gaztea lazarra. Bertxotan ez dut hori aitortu beharra. Zuk aitortu gabere denek badakite. 50 erantz baden nahiko jite. 50 erantz ala kumplituta. Lengo astean bertan hasi eta buka. Orduan konbidatu beharko nauzuni. Zuri jaten ematea nahi etzaiko meni. Zu ere zaude aspaldi gutxiegi janda. Baina txirritarena dugu propaganda. Laister nahiko dezunik blusa bat ustea. Peio errotaren zat ustazu bestea.